honetan zuzeneko grabaketak egiteko prest dauden taldeak batu ditugu. Pasadan maiatzan batu dira 5 talde, Ordenean Izaki Gardenak, Eizinean taldea, 6 urte, Odolaren Mintzoa eta Kea izan dira. Eta egunero zuzeneko grabaketa bai audio eta bai iruditan grabatu dira, Hamaika telebistak emitituko dituen programak, musikako programak biltzeko. Hori izan da muinean, eta horren azpian dagoen filosofia edo nolabait esateko pixka begiratu nahi dugu eta oportunitate batzuk eman nahi ditugu etorkizunean nolabait ere gure musika eta gure musikan lider edo aintzindari izango diran talde horiei aukerak ematearren. Besterik ez da. Naiz eta azkenan horren atzean berbada etorkizun oparo bat eta esanguratsu bat topatu dezakegun. Esperientzi hau oso baikorra izan da, eta esperientzi honek edukiko du bigarren parte bat urriaren 6-tik 10 egingo dan urrengo takadan, non beste 5 talde izango diran, modu berean emititu alizateko eta divulgatu alizateko. Hori da, nik uste dute gure lanaren oinarrian dagoena. Bestalde batetik ere, pentsatzen dut euskal kulturak ere bestalde batetik, eta euskal musikak ikusgarritasuna behar duela, eta hori lortuko bada izango da euskal kulturaren inguruan gabiltzan enpresa txikia handi guztien batuketa lortzen baldin badugu, oreka estable bat, iraunkor bat topatzen baldin badugu, eta hemen Elkar eta Hamaika telebista batu direnean horixe eduki dugu denbora guztien hasieratik gogoan, nolabait ere etorkizunari aurre egiteko gogotsu eta gure proiektuen alde urrats garrantzitsuak ematearren. Inazio Esnaolak garatuko du pixka bat beren partea, beren ikusmiratik nola garatzen den proiektu hau, eta batez ere talde hauen eta programa zuzeneko kontzertu hauen emisioak noiz gertatuko diran laburtuko dizkigu.